ba, gizarte nolabait esateko heldua garenez eta bueno, ba, onartu behar dugu, ez? Gure ideiak zuzenak ez direnean eta bueno, ez da ezer pasatzen, ez? Oker dagoela onartzea horrekin, ez? Ustet nahiko heldu izan behar dugula horretarako ere, ez? Esateko bueno, ba, honetan oker negoen eta ez da ezer pasatzen, ez? Zentzu horretan. Eta dudarekin ere, ba, nolabait, bueno, ba, zerbaitekin duda edukitzea ez da ezer txarra, ez? Nik uste jatorra, osea, oso jatorra dela gainea, ez? Onartzea zerbait ezakizunean edo ez dela ezer pasatzen eta nolabait hori penalizatzen da, ez? Badirudi zientziak izan behar duela oso zurruna, evidentziak, ez? Oso dena oso sendoa. Eta bueno, ba, onartu behar da batzutan dudak daudela eta non dauden limiteak, ez? Non daude gure limiteak. Zientziaren baliotako bada injustu, prest egon behar dezula beti, ba, aurreikusitakoa atera laikela beste bide batetik, hori bat, eta alderantzizkoa, emandako hori, ba, ez dala horrela, hori ere onartu, onartzia, ba, ezinbestekoa du zientziak eta filosofiak baitare.